hezkuntza, osasuna, kultura, segurtasuna. Zerbitzu publikoak gure eskura dauden zerbitzuak dira eta berauek bermatzeko ardura dugu. Berauen kudeaketa hobetzeko baliabide hauen administrazioa ikuskatzea, autonomia erkidegorako kanpo kontrolerako organoei eman zaien ardura da. Autonomia erkidegorako kanpo kontrolerako organoek sektore publikoko, erkidegoko eta lokaleko erakundeek burutzen dituzten finantza eragiketak eta ekonomikoak ikuskatzen dituzte. Erkidegoetako gobernuak, aldundiak, kabildoak, irlako kontseiluak, udalak, fundazioak, enpresak eta unibertsitate publikoak denak sartzen dira. Halaber, diru laguntzak, kontratuak eta gainerako gastu eta diru sarrera publikoak. Modu burujabean funtzionatzen duten parlamentu mailako erakundeak dira. Kontu ikuskaritzako lege eta arau teknikoei baino ez die jarraitzen beraien lanean. 17 autonomia erkidegoetatik 12 kanpo kontrolerako organoa dute. 12 organo hauek AEK-koe osatzen dute, autonomia erkidegorako kanpo kontrolerako organoen elkartea. Kontu ikuskaritzako emaitzak parlamentuei eta ikuskatu diren erakundeei igortzen zaizkien txostenetan biltzen dira eta gainera bitarteko ezberdinen bidez zabaltzen dira eta herritar guztion eskura jartzeko. Beraien ondorioak nabaritasun sendoan oinarritzen dira beti, eta beraien aholkuak kudeaketa publikoa hobetzera bideratuta daude. Burujabetasuna eta gardentasuna dira autonomia erkidegorako kanpo kontrolerako organoen funtzionamendurako giltza. Gure kontuen kontrolean denok kontatzen baitugu.